Arkitektori semea hil zitzaion frontean 1937 irailaren 15ean. Soldadu engainarazi zuten nazionalek. 25 urte baino ez zituen Ricardo Bastida gazteak hil zutenean. 11 urte lehenago, xalotasunez, beteriko egunkaria idatzi zuen aitarekin batera Estatu Batuetara bidaiatu zuenean. Nik hegazkinean irakurtzen bukatu berri dudan eguneroko bera. Bidaiura egin zuenean mundua zabala eta erakargarria zen. Gerra garaian aldiz ankerra. Orain, gerra zibilean, fronte nazionalean hildakoen familiei galdetzen digute ia prest gauden gure zeniden gorpuak Madrileko Valle de los Caidosen ehortziak izan daitezen. Jainkoa, barka, arren, hori esaten dutenei eroriak dena dira. Heriotzak soldadu denak anaitu zituen eta dena dira ondorioz, elkarren zenide idatzi zion behin Bastidak Prietori. Prietorekin zuen harremanak burukomin handiak sortu zizkion Bastidari. Gotzaindegiko arkitektoa eta Akzion Katolika elkarteko kidea izan arren salatu egin zuten eta lanpostua eta soldata galdu zituen Bilboko udalean. Gainera, kartzelan sartzeko zorian egon zen. Behin, Bastidak kalean topo egin zuen salatu zuen gizon harekin. Nabaritu zuen gizona urduri jarri zela Bastida urreratu zitzaionean. Soilik esaldi hauxe esan zion arkitektoak. Barkatzen zaitu dala esatera nator, besterik ez. Barkamena izango da nire mendekua.